Orduan, faltatzen zaigu betetzea parte hau. Orduan, egin dezakegu retopoflowen edo hemen a lo bruto. Nik egin gota a lo bruto. Bale, orduan. Hau honekin. F. Beste hau honekin F. Gero egiten dugu proiektzio bat. Retopoflowen ia correr. Errazago izango zaigu. Esa. ¿Sabes que si haces la F, clicas la línea de la derecha y clicas F, se va arriba automáticamente, ¿no? Si ¿serán? Seleccionas el de abajo, ¿Vai? das la F, F. clicas la línea al lado, ¿Esta? sí, le das a la F, no, clicando la línea al lado, solo la de lado, solo la F. Ah, coño. Qué guay. Amazing. Oso ondo. Punto positibo. Punto positibo, vale. Uriondo esan dit. Egiten baduzu F bat, honen eta honen artean, ja gero hartzen badugu hau albokoa, egiten dugu F, eta jarraitzen dau F-ak egiten. Bale, sartuko den mosketa bat. Oso ondo, Uriondo. Eta hemen berge. Bale, hau daukagula. Sartuko beste linea bat hemen. Ya está. Bai. Gero animaziorako ondo dator. Vale. Orduan, zerrar, vale. Orduan, hartuko dugu hau, hartuko dugu burua ere. Eta, a ber, zein daukat hartuta. Vale, hau. Eta voltatuko gara retopoflowera. Edit active. Eta hemen egingo duguna da reproiektatu. Egin ditugu F horiek. A ber aldugu. Ai, batzuk sartuta daude barruan. Ke putada. Baina orokorrean ondo joango da. Bai? Ez dago soinua bideo batzuetan? Pues lo que hay. Vale. Fijatuko naz honetan aber badagoen gero, vale? Eta ez dela konpontuko dut. Da USB hau ordenagailuarena, ez doala batere ondo. Vale, ba, horiek atera barko ditugu hortik. Vale, sartzen gara hemen. Hoberena da ateratzea pilo bat. Eta gero ja reproiektatuko ditugu. Takata. Hau hementxe, más o menos. Eta hau hementxe. Eta horrekin balioko luke. Bla, bla, ba, hemen sartzen da audioa. Relax. Perfect. Oso ondo, badauka gure moñekoa. Vale. Vale, hortxe ez. Guatxe. Venga, aterako gara hemendik. Eta orain egingo duguna da, ja, parte hau egingo dugu eskuz. Orduan, burua hartuta, bueno, lehenengo atera hemendik, eta hartuko dugu burua retopoarena, oza, sculpt, eta eskutatuko dugu. Betxu ze simpatiko. Ba, orduan egingo dugun orain izango da, ba, amaitxe hau, vale. Pegia barrurentza jungo da. Estrude bat egingo diogu. Hemen, estrude, barrurantza. Bai. Eta, bueno, igual egiten badugu kontuz. Aterako tau pizkatxu bat. Taka. Ui, zer gertatu da hemen? Hau zer da? Ah, hostia, kontuz, Daukat aktibatuta hemen. Daukat aktibatuta automerge. Ojo, cuidado. Hau borratu. Disolve, vale. Ez dago zarrarorik inonez. Oh, mierda, puto automerge. Ah, ez da izan el automerge. Vale, hortxe. Hau, ez gustaten bapes, hemen egin duan trukoa, baina, bueno.
Bale, orduan, hau sartu horrela pizkatxu bat, eta orain egingo diogu estrudetxu bat, eta barrutik ikusita eskala aldatu, eta barrurantza, ez? Egingo diot hemen txukunago eratzeko, zirkel. Hastias. Kenduko dugu mirror eta zirkel. Oso ondo. Hori da. Estela snapeatzen da. Osa, dagoenez el clipin este. Holako zeo zer, bale? Horrelako enbudu bat, hartzeko begia. Aktiatzen mirror ez da bere, bale. Behiratuko duguz begiak, a ber. Bale. Honi sartzen badiogu orain. Hau displace hau kendu esakegu. Eta ensartuko dugu hau, bale. Bale, orain ikusten badugu begia, ikusten dugu zelan parte batzuk ez daude batere ondo. Fijatzen bazarete, hemen daukagu eskaloi hau. Eta eskaloi honetan, egiten dago eskaloi forma, dana oso ondo doa, eta derrepente hemen, geratzen da pizkat potxo. Orduan, aldatuko dugu hau, eskaloia gerateko, alik eta hoberen. A ber, kenduko dut hau. Nik uste parte hau, atera behar dugula pizkatxu bat kanporaka. Hau sartu horrela pizkatxu bat, egokituko dugu begiaren formari. Tuikina super importantea da, bale? La madre que me parió, behitxo emeser egin didan automerge izan da. Ikusten? Hemen apurtu dala? Jolin. Ingo dugu gauza bat. Automerge, nik aktibatu dute momentu baten, behitxo hemen dago. Dakutxeko txuet, segundu bat. Horain kenduko dut marra hau, eta marra hau. Disolve. Automerge hemen dago, ni neukan jarrita, automerge, eta pizkat liada da, baina bueno. Automerge da behitxu, nik mugitzen baut puntu bat, eta automergea daukadala, gerturatzen dut horra, beste puntu batera, aktibatuta dokat, bai. Eta mergeatzen da. Mugitu behar duzu justo puntura, oza, nik jarrita hau adibidez, si pongo así snap al punto, ez? Eta mugitzen dut al punto, ya está, se jodió, ya se ha mergeado. Ikusten? Bueno, batzutan balio du aldaketa batzuk egiteko, tal, pues ondo atorkizu, porque aurrezten ditu pausuak. Pero en general, hobeto kenduta. Hau sartuko pizkatxu bat barrurantza, pentsatu. Hau joan behar dela begiaren formarekin, begiaren esferaren formarekin. Orduan sartzen dut pizkatxu bat barrurantza, ikusten? Hau parte hau. Bale. Hau aterako, hau sartuko ere pizkatxu bat barrurantza. Eta ingo hemen eskaloi txiki bat. Beti geratzen da bastante curioso, bastante ondo. Kartun puñekotan, olako zeo zer egitea. Vale, a ver. Pizkatu beto, baina gustatuko litzaideke parte hau markatu hau egotea. Ez izatea zirkularra, baizik eta hemen egotea ertz bat. Vamos a ver, ¿qué tal? Hartzen baitut di hauek, eta jaisten baitut con G, eta hartzen baitut hauek, kontuz atzekoak ez, Eta jaisten baitut pizkatxu bat, geratzen da hor ertz bat, ikusten? Taka. Eta hemen ingot gauza berbera. Ertz bat aterako dut. Se bilatzen ari naz estetika hori, es un poco estetika old school, Bai, olako estetikilla bat emango diot. En plan, zirkula goitik eta betik irekiagoa. Hala ere, irekiegia. Vamos a ver. Hortxe igual hobeto.
Más simpático. Vale. Vale, ba, hor daukagu gure moñekoa. Nik uste dut hori hor gutxi gora bera ondo. Igual gauza asko hobetu daitezke, pero igual hauek gerturatu pizkatxu bat. Eta hemen kontrolerre bategaz igual hau eskaloiaren forma areagotu. Eta hau markatzen baut, zer gertatzen da. Probatu gauzak, behitxu, behan gustatzen zait hau. Marka hau behan gustatzen zait, baina goian ez hainbeste. Ez dago oso fino. Ez dago batere fino, de hecho. Vale, hemen, hau, irekiko pizkatxu bat. Nahi dut difuminatu pizkatxu bat hor marra. Marra nahi dut markatu hemen. Hemen ere markatzea gustatzen zait. Aldetzen ari naz hauek egoteko ekidistanteagoa eta kurbaturarekin politago. Hortxe. Doble G erabiltze dut, Hemen, hau. Beti fikatzen az kurbaturan, ez? Egiten duen forman, garbia izatea. Eta hemen, derrepente kontraste hau ez gustatzen, ba, joan da dila pizkatxo bat pizkanaka difuminatzen, ez? Horrela. Hemen ere. A ver. Orain, begiratzen dut hemen, eta begiratzen dut hemen ere. A ver, en 3/4 zelan emoten du parte hau. Ba, niretzako faltatzen da masail pizkatxu bat. Hortxe betu. Eta hemen faltatzen da, justo parte hau, ateratzea pizkatxoa gehiago. Baina bakarrik hau. Hortxe? Venga, ba. Orain Espainiak. Bueno, lehenengo sudurzuloa. Sudurzuloa oso erraza da. Hartze hauek, eta estrudetxu bat gora. Joder! Behitxu hemen, zenbat triangelu. Eta hau izan da, esan dizuedanagatik. De hecho, pasatuko diot select all by traits bat, eta behiratuko ditugu triangulak non dauden. Ze putada. Joder, a ver, save. Hemen sudurran be bai. X. Vale, hartuko ditugu aurpegi guztiak, bueno, ez hartu ez eta select all by trait by face size eta jarriko diot atzera 3. Vale. Ba, sudurran eta hemen goian. Ikusten? Beti txekeatu gauzak ondo. Select all by trait eta jartzen duzu 3 eta horrela triangeluak hautatze ditu. Vale, hemen sudurrean, ez? Esan dau. Ah, bueno. Hau da borratzea hau. Eta hemen ze movida. Hau batuko ditu. Es un poco putada. Ez, holantxe. Probatuko dugu horrela. Haueko erantza, extrude. Hortxe. A ver, zelan suavizatzen da orain. Bueno, politago egin daiteke, sudurzuloa bere misterioa deko egitea polita. Pero bueno, hemen dago como eskaloitxu bat, eta
Eiko diotalo bestia. Olako hau eskalatu. Hemen sortzen dalako brillo bat, hemen. Baina, bueno. Así va. Orain, nahi baduzue, orain daukazuela horrela, momentu egokia da markatzeko gehiago sudurra. Orduan, egingo duguna da, hauek sartu pizkatxu bat, eta hegala saiatuko gara markatzen. Zergatik dago tatuta hori? Zergatik antzi joan, arraro. Vale, eta hauek pegatuko ditu. Doble G, eta horra. Eta orain suavizadorekin behitxu zelan markatzen dan sudurra, ez? Hori da pizkatxo bat interesatzen zaiguna. Hau ere gehiago gerturatuko nuke. Hortxe. Doble G super ondo dago horretarako, bale? Betik ere markatuko dut. Esto ya es al gusto del consumidor, baina niri askotan hemen gustatzen zait ateratzea. Bueno, igual pertsonai honetan como que no pega mucho. Pizkatxo bat bakarrik. Vale. Bueno. Eskantzu bat. Vale, tokatzen zaigu hau egitea. Orduan, hemen estrude bat barrurantza, estrude bat, eta barrurantza kontuz kenduko dut hau. Vale, estrudea barrurantza, kenduko dut mirror. Vale. Eta hemen, interesantea da eskalatzea pizkatxu bat. Ez azero, erdatzonetan neni, ez azero baino pizkatxu bat, zen nahi dut komisura gertuago gotea, baino Espainia zabalagoa izatea. Orduan, eskalatzeko pizkatxu bat, eta botatzeko dut aurrera. Pasatu naz, igual. Hortik. Eta hau egingo diogu beste estruetxu bat, eta eskalatzea gorantza eta berantza, eta ateratzea barrurantza. Vale? Ja, pizkatxu bat definitzeko ahoaren forma, pizkatxu bat bakarrik, sorain honek beharko dau lan asko. Mosketa bat egingo dut erdian, eta hau eskalatuko dugu, erdira. Fijatzen mazarete oraindik dauka pizkat bokabuzon, ez? Osea, hori behar dugu tapatu. Orduan, diseinuan ez da oso ondo ikusten. Diseinua begiratzen badugu, pure ref. Diseinua begiratzen badugu, hau ez dago oso definituta. Baina bai egia da, igual parte hau bekoa gorago doala. Orduan hartuko dugu orain. Eta igoko dugu. Jarriko diot hau, eta aktibatuko dut only connected only.
eta hor ja dauka pinta gehiago tipo honena, ez? Hobetu beharko dugu beko partetari guzti. Segundu bat eskantxu. Aho barruan lan egiteko pare truko bat ezagutzen dituta bat, nik bat litzateke V-ak erabilita eta bestea Facet erabilita. Facet ditzen da ben? Bai, Facet. Claro, nik hau egiten dut eta brusen, zaituko naz egiten hemen ere bai. Vale. Hartuko ditugu aurpegi hauek, ahokoak, bai? Parte ontako aurpegiak hartuko ditut, bai? Maltrai ezurretik bera doazen aurpegiak hartuko ditugu. Más o menos hortik, bale? Holako zeo zer. Beko guztiak hartuta daude, bai. Eta, etorriko gara eskulpitzera. Bale. Hemen eskulpitzerakoan, nahi dut enmaskaratu. Ezin dut enmaskaratu selekzionata zeudenak? Ke cagada, no? Hori ezin da egin? Mask selected o algo así, no hay. Vale, pues esto es algo que hay que pedir a los de Blender. Bueno, ideia hemen da pintatzea beko parte. Ez ditan ez usten, vale, no me dejas, tranquilo, no pasa nada. Aurpegi hauek hartuta ditu dela, bihurtuko dut dana puntotan, vale? Punto hauek hartuko ditut. Eta punto hauek sartuko ditut cluster bate, vertex group baten. Vertex group bat eta assign, bai? Horrela, beti, selekzionatzen dudanean vertex group hau, hauek daude. Vale, me va a costar un poco más, baina ingo dut. Hemen sortuko dut empty bat, bai? Empty hemen dago. Kokatu ezakagu hemen gure badugu, bai? Eta egingo diogu, honi, modificación, add modifier, hook modifier, en the form hook modifier, eta hook modifier hau egongo da lotuta honi. Ze esan nahi da honek? Hau mugitzerakoan, mugituko direla selekzionatuta dauden vertizeak. Eta zeintzuk vertizeak? Vamos al hook modifier, que hay que ponerlo aquí, por cierto, y le vamos a decir los del group. Orduan, nik hau hartzerakoan, haua irekiko da. Zergaitik egiten duzu hau Ander? Pues oso erraza. Orain, irekitzen dudalako haua, egiten ditzazket modifikazioak eta gero hookak kendu, eta ja modifikazioak pikutara doaz. Vale? Orduan, zer egingo dut nik hemen? Bueno, pues, joango naz a esculpir, vale? Eta egingo dut hemen, olako box mask bat, bai? Mira que majo. ¿Por qué no me dejas? Hortxe. Olantxe, oi, ez ditu hartzen goikoak. Ya, es un poco... ¿Qué cojones, tío? Ez ditu hartzen beko puntuak. Wireframe. Pues con el pintón este. Aupa, el erandio, que es de erandio. O sea, ¿qué cojones? Ez dituzten pintatzen. Ideia esan enmaskaratzea hau eta egitea facet bat. La madre que te parió. Es que... Ay. Bueno, pues mira. Mask, grow mask. Venga, mask, grow mask. Mask, grow mask. Vale, parte hau kendu dezaket, bai. Mask, grow mask. Por mis cojones que vamos a llegar al sitio. Mask, grow mask. Me cago en la hostia lo que cuesta esto. ¿En Quick qué? Dale clic derecho al Grow Mask. Grow Mask. Y te lo pones en favoritos, primero. Ah, bueno, sí. Y luego le das a la Q y lo pones. Bai. Ere. Venga, pues hau daukadala. Esa ha tenido Facet. Make Facet from visible. Eso from masked, joder. Bueno, hasta me he pasado, tú. Hasta me he pasado. Ideia da, eukitzea hor Facet bat. Voy a hacerle Shrink Mask. Eta orain Facet from Masked. Se la pela el tío. Vale. Mask, Clear Mask. Zertarako balio dago hau? Ba, orain, etortzen manazona. Eta ketzen bagot hau. El hook modifier bebai. Badaukat Facet bat eginda. Eta horrek lagundu alditazko eskulpitzerakoan, ba, eskutateko hau, por ejemplo, vale? Ateatzen manaz aloiet mode ez dit balio.
Baina, bueno, en school mode behar izatekotan, zehozer aldatzea, begiratu dezaket, lo que sea. Vale, beste truko bat, litzateke, V-ak erabiltzea. Que, por cierto, igual da momentua... No. V-ak erabiltzea. Pues... Bas que hemen ez dakit zelan egiten dan. Vamos a intentarlo. Aderateatzen dan. Object mode. Egingo dizkiot V batzuk, las más cutres del universo, baino mosketa bat daukala hemen. Vale, ez dira politak izan behar. Hortik mosketuko... Hor, zera raro dago, A ver, V. Mark Sim. Eta nahi dut aktibatu hemen... Face Orientation. Behitxu, oiek aldean txez daude, tu. Eta... Mesh, Normals, Flip. Vale. Vale, orain V horiek ditu dala, hartukotana. Osa, mosketa horiek ditu dala, eta un grab bat. Ahí va la Virgen. Iba Dios. Egongo diot proiektzio bat, Project from View. Vale, ok. Vale. Orain bi zatitan dago, ezta? Hau lagungarria da hautatzeko gauzak. Jarriko ditut super separatuta. Eta horrela, hautatu dezaket jartzen banaz hemen, hautatu dezaket hau, eta nahi badut izkutatu. Eta lan egin dezaket parte honetan, V-ak erabilita. Bai? Koño, la Virgen, zelan ateratzen zan hau orain, horrela, Alt-H. Orduan, V-ak ditu dala, posible zait, hartzea gauza bat, izkutatzea, lan egitea beko parteen, bai? Horretarako truko hau oso ondo dago. Venga, pues vamos al lío. Me gustatuko litzateke beste mosketa bat izatea, pero bueno, no va a ser posible. Edo hauek gerturatze asko. Bai, barkita bat egoteko hor. Eta hauek barrurantza pizkatxu bat. Hemen sortzen da parte bat planoa. Bueno. Vale, venga, jarretu dezagun hau egiten. Ze gehiago egin dezakegu, ba. Hau gitzi iruditzen zait, mosketa bat hor. Así que ingo diot bebel bat, eta aterako du horrela. Baina behitxu, ze liada gertatu zait hemen. Zelako liada. Bueno, mila modutan egin dezakegu hau. Bat, litzateke bebela egitea bakarrik parte baten, bakarrik onaino, gutxi gora bera. Eta gero bestea konpontzea orain, erabilita gure trukoa. Venga, vamos al lío. Zeratuko naz, mosketaren erdipuntua bilatzen. Osa, aurpegiaren erdipuntua bilatzen. Vale. Ey, ¿a dónde vas? Vale, hortxe. Eta orain faltatzen zait beste parte. Ei, hau pasatu zait. Eta hau. Vale. Baingot Alt H eta hartuta bekoa H eta orain beste parte faltatzen zaigu.
Vale, orain ez dute bat egiten, ezta? Erden erdian. Ikus dezagun. Hemen daukagu liada. Eta egin behar duguna da egingo dugu hemen select invert, control I, izkutatu parte hau, eta lan egin hemen. Eta hemen mosketa hemendik ona, eta hemendik ona. Horrela ondo, venga. Ala ere, komisura oso itxusia da. Vale. Ze behar dugu hemen? Bueno, pues behar dugu parte hau gorantza egitea. Hartuko ditut hauek. Eta aktibatuko connected only, hemen. Oso importante connected only. Eta gorantza egingo dugu. Eremua bajatuta bastante. Eta goikoekin berantza egingo dugu. Goikoak, izkutatuko tau, ez da ikusten. Goikoak litzateke hauek. Hauek berantza. Hauek irekiko ditut pizkatxo bat doble G. Vale. Hauek berantza pizkatxo bat. Berantza eta, berantza. Ateako pizkatxo bat. Komisura igual geratu zaigu oso estu. Oso estu. Hemen konpresiño gehiagi dago. Gero arazoak emango ditu. Animatzerakoan. Eta hemen bai, egin barko dugula. Hauekin gorantza. Hau parterik zaiena da, komisura da, koñazo bat. Vale, eta behin daukagula hau. Vale, landuko dugu tolezdura. Naso labialeko tolezdura. Orduan, claramente, hauek joan behar dira goitik. Eta hauek be bai. A ber, horrela. Pizkatxoa gehiago. Atxerak agotako dituti hauek. Horrela, hobeto sakabanatuta daude. Ze lekutxarrean dagoen polo hau. Me cago en la leche. Hemen beharko genuke beste bat gorantza. Pero claro, pegatzen baditut bi hauek, se va a montar la Mari Morena, ¿no? A ver. Bueno, egin dezakegu. Esto es un poquito
Vale, bai, hobetuko dut. Me voy a echar la manta a la cabeza. Hau. Taka, hemendik. Batu behar da honekin. No, que le por el culo. Orantxe. Total ez dugu animatuko. Venga, va. Vale, hortxe, hor geratzen da, vale? Simpático. Vale. Hemendeko hau como markatuta en plan belfo, que me mola, o sea, en plan txakurren moduan, berantza doa horrela eta horrela, me parece que le da un punto simpático, cachorrillo. Orduan, ahí se queda. Eta markatuko dut Espainia gehiago. Orantxe. Kasu honetan ez dote ingo hemen tolesdura kanporaka y tal, porque un poco la gracia está en que sea así como un bocabuzón. Vale, eta hor gutxi gora bera dekogu gehiena eginda. Orain faltatzen zaigu kalcetincillo. Barrurantza sartzea hau eta odi bat egitea hemen. Ez dugu hau barrua egingo, porque ez dizue memoria moten. Aurrerantzia, o sea, aurrerago nahi baduzue zera egin, animazioak egin honekin, hau barrua egin barko duzue, vale? Bakarrik egingo dugu odi bat eta jazta. Odia eskatuko dizuete egiteko. Vale. Uy. Ay, que hijo puta. Gustatzen zait Espainiako gorantza joatea, ingot gehiago. Ya como más pinta de tontito. Sí, está guay. Vale, ba honekin burua, lo que es buruaren retokoa eginda, venga, beste bideo bat.